Ba, hemen gaituzue, Arabako zerrendak osatzen ditugun pertsonak, Kongreso eta Senaturako badatozen hauteskundeetarako. Ilusinoz, konbentzimentuz, baina baita ere ardurarekin gaituzue. Ba, baina oso konbentzituta da gaudela, aurrera eta emaitzak oso onak izango dugula, behar diralako, eta gainera bi abantaiak ditugu. Bat, demostratu dugulako, ba EH Bilduk egiten du, esaten duena egiten du, eta hori demostratu dugu instituzio guztietan, eta baita ere nola ez Madriden. Eta bigarrena, beste aldetik, EH Bilduk lortu ditugun emaitzak, gure lana, gure akordiorekin, gure proposamenarekin, horren esker, arabatarrok, Euskal Herriko jendea, baina baita ere, estatuko jendea, eskubide gehiago ditugu. Hori, adibide asko daukagun lorpena hoietaz. Bat, adibidez, pentsinoren tratamenduak, igoerak, pentsio minimoen igoerak, baita ere alargunarenak, bai kotizazio gabeko pentsinoak, nola ez etxe bizitzan legearen bidez lortu duguna, eta izan da udaletxeek posible izatea ba alokairuak geratu, kongelatu, eta beste alde batetik kaleratzeak baldintzatzea. Han daukago ere memoria historikarena, badugu zerrenda luze bat. Zerrenda hori, ba beste batzuk geldi eta atxera jo nahi duten hauteskunde honetan. Oraindikan zerrenda hori luzea da, eta gure asmoa da hori geratuko dugula. Gero esan dizuet arduratsuz etortzen garela, zen gero eta ardura gehiagorekin etortzen gara. Agerikoa da Euskal Herria Bildu, Euskal Herrian indar politiko eraginkorrena bihurtu garela, izan garela beti, baina gero eta eraginkorra izan gara. Zen lau urteotan gauza asko Euskara eskuratu ditugu eta gure herri eta herriaren txat. Eta orain, gehiago lortu behar ditugu. Horretarako, indar gehiago behar dugu, bai Madriden eta bai instituzio guztietan. Horren eske, torriko gara kanpaina hontan. Dauden mehatxun aurrean, arituko gera. Araban, bereziki, oso ondo dakigulako zer ekartzen duten politikak atzerakoiak, sufritu ditugunak herri hontan, eta herri honetatik erantzuna eman genuen, eta horin emango dugu berriro halako erantzun bat. Involuzio mehatxuen aurrean, EH Bilduk eskubide sozial eta politikoen defentsan arituko gara, eta datozen lau urteetan, hitza ematen dizugu. Egon zaitezte ziur horretaz, berriro egingo dugu. Bai, eta Iñakik esan bezala, ez, datorren uztailaren 23ko hauteskundeetan aukera izango dugu, ez, sakontzeko norabide horretan eta lorpen horietan eta aurrera egiteko. Zehazki, datorren uztailaren 23ko hauteskundeak guretzat ez direlako beste hitzordu bat edo beste partida bat, baizik eta pasaden maiatzaren 28ko bigarren buelta bat bezala ulertzen ditugu hauteskunde horiek. Eta hauetan ere, Iñakik esan bezala, emaitza onak ateratzea ezinbestekoa izango da guretzat, gure herrian eta Arabako emaitzak hor daude ematen ari den aldaketa sendotze aldera. Maiatzaren 28an, Esker Soberanista izan zen indar bozkatuena lurraldeko 53 lurraldetatik 19. EH Bildu izan zen lehen indarra Arabako udal hauteskundetan ia 40.000 bozkekin. Parte hartzea 5% jaitsi zen testu inguru batean, babesko purua gora egin zuen indar politiko bakarra izan ginelako pasaden maiatzaren 28an. Eta
Hori zergaitik gertatu zen, ba, formula egiazki simplea da. Zintzotasunez, gardentasunez eta jendea entzunez egiten dugulako politika eta baita ere herriaren beti ere herriaren mesedetan. Herritarren kezkei eta arazoei erantzunak eta soluzioak ematea lehenetsiz eta ez inolako interes partidistak. Gau magikoa iragarri genuen orduan eta guri bete egin genuen. Historikoa izan zen. Orain, gau magiko hori errepikatzera goaz. Izan ere, lehen aldiz Ezker Subiranistak ordezkaritza izan dezake senatuan Arabatik. Hori ere historikoa litzateke eta Arabarron esku dago, zuen guztion esku dago eta maiatzaren 28an gugan konfiantza jarri zenuten non esku dago. Datorren ustailaren 23an Arabak eta Araban eta Euskal Herrian gauza asko jokoan daude, izan ere estatu mailan ez dagoelako gobernu aurrerako posiblerik Euskal Herria Bilduren babesik gabe. Gu gara estatu mailan ere eskerreko politika garatzeko, jendearen bizitzak hobetzeko berme bakarra. Are gehiago, EH Bildu da bestelako interes partidisten gainetik Arabarron interesak lehenetsi eta defendatuko dituen aukera bakarra. Beraz, guztiok lanera berriro egingo dugu eta.